Bueno, beste bideo bat, erro karratuei buruz, ezta? Oraingoan ikusiko dugu amartarrak, erro amartarrak. Ez bakarrik zer diren, bueno, nahiko erraza da, jakitea zer diren ikusiko dituzue birulago adibide da listo. Ikusiko dugu baita ere nola kalkula daitekeen hau algoritmoarekin. Ez badakizue zer den algoritmoa edo nora erabiltzen den, kursoaren bigarren bideoan daukazue. Bideo bat dago, bueno, algoritmoa deitzen dena, eta hor azaltzen da errez nola egiten den. Venga, guazen bideoa ikustera, ea zer den hau, eta venga. Bueno, ikusi dezagun, erro lauren emaitza bada bi, erro 0,0 lauren emaitza izango da 0,2. Galtzen dugu 0 bat. Venga, beste bat. Oso erraza dau, 0,0 bat. Bueno, 121 bat, ez da? Zer gertatzen da 121 bat rekin? 121 bat da amaika. Orduan, emaitza da 0,11 hau, galtzen dugu 0 bat, ikusten duzu, ez da? Da berdin, baina 0 bat gutxiago. Orduan, honen emaitza izango da 0,7 bat gehiago. 0,000 bat. Izango da, bat bider bat da bat, 0 bat gutxiago, orduan, ez, ikusten duzue, emaitza ez da izan zuek uste zenutena. Zergaitik egin dut hau? Nahi dudelako zuek pentsatzea. Zergaitik da hemen 0,0 bat? Zergaitik galdu ditu bi 0 eta beste guztietan galdu du 0 bat? Zergaitik gertatzen da hori? Koman atzetik 0 bakarra dagoelako kasu guztietan eta kasu honetan 3 daudelako, bat zenbakia erabiltzen dugulako, bat zenbakia ikusi dugu aurreko bideoan pizka bat berezia dela erroak eta kalkulatzerako orduan, zergaitik gertatzen da hau? Egin dezakezue 0,0 bat, bider 0,0 bat, eta ia zenbat ematen duen, bale? Zuek pentsatu, edo zer gertatzen da hemen lau zenbakia izango banu? Emaitza ze izango litzateke 0,002, 0 bat galduz, edo 0,02, bi 0 galduz. Nahi dut zuek pentsatzea, bale? Egin froga batzuk, 0ak jarrita eta zuek ikusi. Ez dut nik erantzun eman nahi, pentsatu zuek, bale? Venga. Zer, horrela edo nork, ez da? Bueno, jarri ariketa bat, eta bueno, egin dut zuzuk etxean. Badakizue, bueno, zergaitik egin dut hau, zuek ere pentsatzeko. Hartu ariketa, eta egin, hartu kalkulagailua eta egin 0,0 bat, 0,000 bat, 0,002. Beti, bi ez, lau adibidez. Beti, zenbaki zehatzak, badakizuenak erroan zehatz emango dizutenak. Zuek egin horrekin, eta pentsatu, ariketonek, aldaketa asko izan ditzake. 0 batekin, 0 birekin, bat zenbakiarekin, lau, amasei, zuek ikusi. Dudak badituzue, galdetu, maizu edo andereñoari edo partikularrekoari. Horretarako gaude akademietako maitzuak, galdetzeko, baina batez ere zuek pentsa dezazuen ikasteko. Zuek pentsatu behar duzue, investigatu apur bat. Da listo, bale, que se me está yendo. Orain, zer egingo dugu? Algoritmoa. Zenbaki amartarrekin, algoritmoa. Ez da oso zaila, baina ez dugu ez bat ez bi ikusiko. Lau zenbaki ikusiko ditugu algoritmoekin. Horrela, gerta daitezken aldaketa guztiak edukiko ditugu kontuan. Venga, pizka bat harin joango naiz, esan dut, ikusi duzue algoritmoaren bideoa, guazen. Egingo dudana da zenbaki normal bat hartu eta neuk aterako dizkiot amartarrak. Nola, venga, hartu minaka, ez baduzue ikusi algoritmoaren bideoa, ikusi. Harin joango naiz, 3 bider 3, bederatzi, kenketa egin, eta 2. Orain, zatiketetan zer egiten dugu amartarra atera nahi dugunean. Koma bat jarri eta 0a jaitsi, ezta? Hemen bardina, baina ez 0 bat. 2. Badakigulako erroetan gauzak beti doazela binan. 0ak jaitsi eta koma jarri. Eta hau betiko moduan, 3ren doblea, hueko, bider, hueko, bardin, eta pentsatu zenbaki joango litzatekeen hor. Nik badakit 3 dela, 63 bider 3, 189 bederatzi. Jartzen dut, egiten dut kenketa, 11. Listo, bukatu, bueno, listo ez, 3 gora. Listo, hemen bukatu genezake ariketa. Eta listo, baina ez dut bukatu nahi, beste amartar bat atera nahi diot. Beraz, beste bi 0 jaitziko ditut behera. Hau infinitor arte egin dezaket. Bale, justo, hemen ez dut hueko gehiago, baina egon naitek amartarak ateratzen infinitor arte. 33ren bikoitza jartzen dugu hor, hueko, bider, hueko, bardin, nik badakit bat dela, 671 bat bider bat, jartzen dut hor, kenketa, eta listo, hau da ondarra.
esan dudanez, hemen lekua banu, 0, bi gehiago jarri, eta 0, 0. Eta horrela infinitor arte. Ze faltaten da ariketa hau amaitzeko? Hau bat, gora igatzea. Bueno, ulertu baduzue, amaitu dezakezu hemen bideoa. Hori da algoritmo erabiltzea zenbaki amarratzarrekin. Baina, bueno, egin dezakezue bai, orain egingo ditudan ariketak, egingo ditut 3 jarraian, ezta? Mosketa barik, eta ni hemen urden barik. Egingo ditut 3 jarraian, amartarrekin. Ea ze gertatzen den eta ea badakizuen egiten. Nahi bat duzue, gelditu bideoa eta saiatu zuek egiten. Ea urteten bazaizue, venga. Joango naiz apur bat harin, baina, bueno, lasai. Gauza pare bat azalduko ditu dosieran, eta listo horrekin egin dezakezue zuek. Kasu hau dugu, ezta? Hasiko gara hemendik egiten, komatik eskerrera. Binan-binan lehen, nondik hartzen genuen, eskumatik binan-binaka, ezta? Orain gure eskuma da, koma, orduan komatik eskerrera. Bi, bider bi, lau. Lauken lau, 0. Bajaten dugu, 81. Eta jartzen dugu hemen, koma. Jarraitu. Biren bikoitza, lau. Lau bider zemat, bueno, 41 bider bat, 41. Eta listo, hau badakizue egiten. Bat, igo gora, eta listo, emaitza da, 2,1. Beste bat, pizkat zailagoa? Bueno, ez oso zaila. Hemen dikona. Binan-binan hartuko dugu. 57. Zenbat bider zenbat da 57? 7. 49 egiten dugu. Orain, zer jaitziko dugu? Bi, ez, bi eta 0. Beti jaitsi behar dira zenbakiak binaka. Hogei, betikoa. 7ren bikoitza jartzen dugu hemen. Ez ahaztu, jaitsi dugu hogei, beraz hemen koma jarri behar dugu. Egiten dugu, eta listo, hau badakizue egiten. Zue kalkulatu behar duzue ze zenbaki jarri hor. Igote dugu 5 gora, eta listo. Urren gora pasatu aurretik, gauza bat azaldu nahi dut. Nire letra polita erabileko dut, bale? 0,49 adibidez. Nola kalkulatuko dut hau? Hartu, hau referentzi modura, eta eskerrera. Zer dut hemen? 0. Zenbat bider zenbat da 0? 0, ezta? 0 bider 0, 0, 0. Horrarte, ondo. Jaitsi 49 eta jarri koma. Orain, 0 bikoitza, 0. Zazpi bider zazpi, 49 ra, 0. Bale, ikusi duzue, zergaitik azaltzen dut hau, bueno, sin más, jakiteko nola hasi, lehenengokoa 0 danean. Oso erraza da. Azkenengo ariketa bat ikusiko dugu, eta, bueno, ea ondo ulertzen duzuen. Jarri hau, venga. Komatik hasita eskerrera. Binan-binan, harin egingo dut, 49, kenketa egin, hau jaitsi eta koma jarri. Horrarte, ondo. Jarraitzen dugu, 7ren bikoitza 4, ondo 44 bider 4. Eta orain jartzen dugu hau, sin más, eta jaitsi beste bi zenbaki, 8 eta 0. Jaizten dugu, jartzen dugu 74ren bikoitza, 148, hueko, bider hueko. Badakigu hemen zer egin behar den, jarri zenbaki bat, ni badakit 5 dela, 1085 bider 5, 7085, 8880 kentzen diogu, eta hori da emaitza. 5 igoten du gora, eta listo, bukatu da ariketa. Bueno, badakit oso aspergarria dela, pertsona bat entzutea esaten, eta orain hartu hau, eta kendu, eta 7 bider 7, eta kontatu binan-binaka, oso aspergarria da. Egin dezakezuena da kendurire ahotsa, azalpenetatik, eta ikusi bakarrik erantzun. Eta gero zue pentsatu, eta ez baduzu lertzen, bueno, ja, entzun, eta listo. Zer ikusi dugu honetan, nola egin erroak amartarrekin. Argi geratu da, ezta? Nik uste dut baietz, nola erabili algoritmoa ere bai, ez da oso zaila izan. Ja, urrengo bideoan, 3. mailako ariketak ikusiko ditugu. Hemendik, ja, zailtasuna, bamba. Horrela, hegazkin batelez, gorantza doa. Ea nola egiten dugun, nik uste dut ondo ulertuko dugula, eta bueno, urrengo bideoan gaude, eskerrik asko.